Bai, bueno, kontua da, konbenio gabe gaudela, eta komiteak, bai, telebista zein irrati, zein eite beneteko, zera, komiteak presga gozala negozatzen jarraitzeko enpresarekin, beti ere, Rajoyren erreformak baimentzen dien ultraaktibitatearen kontrako neurriak hartzen espaditu. Ultraaktibitatea da, mantendu egiten dela konbenioa, urrengoa negoziatu arte. Konbenio baten lortutako gai guztiak mantendu egiten dira urrengoa negoziatu arte. Rajoyren erreformak hori mostu egiten du, eten egiten du, eta horren kontra daude hemen, eta hortik aparte, hemen lanpostu ugari galdu dira, eventualitatea jetxi da izugarri, eta uste dugu enpresa publiko batek ezin duela horrela suntxitu lanpostuen zerrendu. Gehien bat hori da.